Noiz da azken aldia zure ideiero bat partekatu duzula? Zure lagun hobenari kontatu diozula? Aurrekon korrika pasatzen ari zela solasen egondu ginen, jo, eta ze pentsatuko ez duten lehenengo lagun hoiek korrikan sortzaile kontatu zelikan bere idea, ez? Jende pila bat, gauta egun, korrikan furgoneta baten gibeletikan, lasterke ibilarko zela Euskaren alde. Claro, bere lagunak, ze pentsatu izan entzuten hori komentatu zetelikan. Bai, ikusita gero zerresa den erratea, buah, ze polita den, buah, nik ere parte hartu nahi dut. Jaunitzetan, zuk erran duzuna ez, zure ideia ero bat, partekatzen duzulekan familiakin, lagunekin, beraien aurpegiak, ez dira izaten oso atseginak. Eta hori da justun zure momentu vulnerablena. Ze zuk ere ez duzu eguneko egunean sinesten zure ideia ero hortan. Orduan ze pasatzen da, bi gauza. Edo ez duzu aintzeinera segitzen, edo istentzara eta pentsatzen duzu ez duzula baimenik partekatzeko ere, ez? Eta pena bada. Ze azkenin ideia erori gabe mundua geldituko zen stand-by, leku berdinean, ez? Eta gure haurrak heldu dire guri aurrera pauso bat ematen laguntzera. Heldu dire gauza berriekin, heldu dire mundua bertzen modu batin ikustera. Orduan, guraso bezala, irakasle bezala, heldu bezala, ez palima zaude irekia ero ideia horietara, zenbat aukera galtzen dituzu egunero. Brutala da. Ematen du ez, eta denari dutzen zaigu, ez, ni oso irekia nago, bai, korrikara, bai, ja proban jarri delako, eta jende pila batek egiten dulako. Zure txikiak erraten dizulekan berak handitan joku olimpikotan parte hartu nahi dula, zaurpegi patzen diozu. Edo zure txikiak erraten dizulekan berak handitzekin Nueva Yorkeko desfiletan modelo izan nahi dula, astronauta, bueno, hori ja onartua dugu denak, ez? Astronauta izango naiz, eta bai, bueno, ikusiko dugu. Edo ia paintzai pelukera izango naiz, ia horraizten egongo naiz. Bueno, gero badaude bertze hainbat amets aurrak oso presente dituztenak, eta guk nahi gabe zapuzten ditugunak. Edo parkean zaude, eta zure txikiak txabola bat, lau makilekin ikaragarrizko txabola egin du. Beretako gaztelu bat da, beretako kriston eraikuntza da. Eta zuk ikuste dituzu lau adarri dorror, eta gainera, erraten diozu kontuz, burun gainera erori gabe, eta min hartu gabe. Orduan, nahi gabe, etengabe, gure inguruko txikiei beraien ametsak zapuzten ari gara. Borondatea hoberanekin. Eta egia da, normalki, 189an asmatzen duzula. Zuk erraten bai duzu kontuz min hartuko duzu, aukera uniz dagolako da. Baina nola egiten alduzu? Kontuz min hartuko duzu erran beharrean, zure txikiak minik ez hartzeko. Agian, bere onduan egoten altzara, eta makil handiegi hartzen dulikan bai frenatzen alduzu, baina, bueno, bertze makil batzukin agian onduan egontan nahikoa da. Eta hor joaten zara baloratzen arriskoa. Edo berak erraten baldin badizu joku olimpikoetan parte hartu behar dula, eta hasi behar dela entrenatzen, zuk irri egin beharrean, erraten badizu, bai, egiten, eta zer ingo duzu, atletismoan, jo, bera, orain telebistan badaude justun orain, lasterketa batzuk nahi baduzu elkarrekin ikusten alditugu. Azkenin gauza bera da, ez, aurra ez dakizu joango den joku olimpikotara edo ez, horrek ez du aldatuko hainbertza, baina bere ametsak bizirik iraungo du. Eta aurrak behar duna da bere ametsa bizirik irautea. Behar duna da jakin norbaitek beregan sinesten duna. Ez? Bere onduan badagola pertsona bat beregan konfiantza guzia dula. Eta hanka sartzen bali madu, azkenen korrikako honek, agian korrika baino lehen izan zituen bertze 10 ideia ero, edo 30. Orduan, 29 ziren ateri, eta azkena bai. Eta klar, dena galditzen gara azkenakin, ez? Buah, ze polita. Bien, igual, hortara ietzeko 29 aldiz hanka sartu behar du. Eta 29 aldiz izan behar du pertsona bat onduan, akonpainatzen duna, zaintzen duna, eta balio dula, sentiarazten dula. Ze hanka sartzen dugulika norbaite gaina erraten bali madigu, banekin erranizun, nola sentitzen zara. Gu behar dugu, zuk zer behar duzu edo zure txikia zer behar du. Akonpainatua sentitu. Lasai, saiatu berriz da, seguro ateriko zaizula. Edo laguntzen altzatut, edo bira, zidutzen, probatuko du gorrela, edo korrikako pertsona honek bezala. 29 aldiz, 50 aldiz, akonpainatu zuten, eta azkenekoan atera zitzaion. Edo agian ez, agian lehenbizikotik atera zitzaion, eta kriston suerte izan zuen. Ni horiek izaten dire gutxinak. Normalki denek hanka sartzen dugu. Horregatik, haitz importantea. Noiz izan zen zuk, azken aldia, ideia ero bat izan zenuna, eta partekatu zenuna. Eta bi, noiz izan zen azken aldia zure txikiak ideia bat partekatu zuna zurekin.
Hemendik aurrera erne baldin bazaude, ia egunero partekatuko du baten bazurekin. Orduan, erne egoten bazara eta akonpainatzen baldin baduzu, agian biek joaten altzate zuen ideia ero hortara elkarrekin.